Reala bueltatu da gaurkoan, liga ere bueltan daukagu. Aldaketa txiki batzuekin, baina orain arte eman dizkigun sentsazio orokorrak berdinak dira Markel. Realari ez dio ematen gehiagorako, futbol aldetik oso justu dago taldea. Ikusi dugun irudisa gaur ere berriro errepikatu da. Egisa da, eta gero aipatuko sisteman zenbait aldaketa ikusi ditugula. Aldaketa honak egisa esan da, ze azkenean hildo beretik ezin genuen berriro jarraitzu ez, baina eta guztiz ere, nahi eta ezin berriro ere, nahiz eta azkenengo minututan berdinketa lortu. Hori da, esan dezakegu partidako 80 minutu gutxi gora bera orain arte ikusi dugunaren oso antzekoak izan direla. Hasieran Reala ausart irten da zelaira, presio altuarekin, baloi asko errekuperatuz, baina gero minutuek aurrera egin ahala, Zeltaren golarekin batez ere, taldeak behera egin du, ez zirudien gola aurkituko zuenik, ze naiz eta bideak bilatzen egon ez zuen aurkitzen nola heldu Zeltaren atera, baina azkenik 89. minutuan Solerren gol hori heldu da, horrek ez du eskutatu behar beste guztia. Madriden kontra bezala, Realak 10-11aren kontrako abantaia aprobetxatzen, ez du lortu aprobetxatzia, pena bat benetaz azkenean zati oso batez jokalari bat gehiago eukitzia, abantaia oso garantzitsua da, eta alde horretatik esateratzia abantaia pena bat da. Azteko, gaur ikusi dugu berriro, daola datu bat oso garantzitsua dela Reala ligan jaurtiketak egin itxen dituan 7. taldia dela, eta hori albiste hona da, baina azke gero bihurketen eunekua azken bigarrena da. Osea, asko iristen gera, baina ez dugu asmatzen. Eta gero igual bidixo amaieran ingo du igual konklusio bezala, baina hortan ere entrenatzaileak zenbateko erantzukizuna daka ez, asmak eta euneko horretan. Gaur Sergioren inguruan ere hitz egin behar dugu, baina zuk komentatu duzunaren arira, telebistan ikusi dugunok partida, agian entzun duzu zuek ere, datu horixe eman dute, hau da, Realak nahiko jaurtitzen duela, baina gero kostatu egin dezaiola gola egitea, eta partida ikusten ari ginen bitartean horixe bai estatu da, ez? Realak aukera oso garbiak izan ditu, lehenengo minututik, lehenengo aukeratik, Oyarzabalen burukada horrekin oso aukera garbiak izan ditu, Jangelen beste bat, gero Barrene, Karrika, nahiko heldu da gaur portira Reala, baina gero asko kostatzen zaio gol horrek bihurtzea, eta batez ere gol horrek bihurtuta, gero hori puntuetara eramatea. Hori da, azteko neba oso hasiko gara amaikakoakin, ze benetan, iraultza bat izan da gaurko amaikakoa, ez? Ikusi dugu lehenengo aldiz Reala, bost jokalarekin atzian atera dela, ikusi dugu haien esker zentral horretan, lan handi xeukidu eta ez dago itxuta postu horretan jokatzera, baina, alde batetik, nik uste izpiluren sistema hori erabili duala, ez? Azkenean zure aurkariaren sistema berdina erabili, batik bat bikote kide danak, detuatu jokatzeko, eta batez ere Zelta atera dalako 3 puntekin ez, Duran, Borja Iglesias eta Jutkla, eta gero karrileruak. Alde horretatik bosten kontrako parekatze hori basoan Zeltak. Hala eta guztiz ere ikusi dugu adibidez, eskerreko aldian, pilatzen zitsuela Realak adibidez, Barrene, Sergio Gómez, eta igual batak bestiari zapatzen ziola. Eta gero eskuineko aldian adibidez ikusten genuen, Aranburu ez dela erasora asko igotzen den jokalari bat, eta Braizek estremo horren posizioa ere ez duela betetzen. Orduan agian eskerretik gehiago euki dugu, eta eskuinetik ez horren beste. Ez dakit zer iruditzen zaizun zuri hori. Hori datuen mapetan ikusten da, azkenean taldea pixka bat desorekatuta geratu da, ez? Alde batetik oso ondo berriz ere Barrene, regate horrekin, txispa horrekin ez, orain arte oso ondo ibili da, eta gero Sergio Gómez nik uste dut partidako jokalari honenetako bat izan da, uste dut 4 pase klabe eman dituela, 4 pase klabe eta 4 erdiraketa zehatz eman dituela, hau da, errematean amaitu duten erdiraketak, oso zenbaki onak dira erasoan, gero egia esan, eskema aldaketa horrekin Realak moldatu behar izan du, ez? Igartzen zen landutako zerbait zela, baina adibidez Zeltak baloiarekin ondo egin duen lehenengo jokaldian, hor ja ikusi da Reala ez dagoela ohituta horrela jolastera, eta batez ere jokalari hauekin ez, ze adibidez Zubeldia eta Txaletatzarrek 50 metro badituzte atzera korrika egiteko,
hor taldearen ahulguneak igartzen dira, Claro. eta hortik etorri da lehenengo gola, ez? Claro, ikusi du Realak presio altua jarri duela lehenengo minututik, eta alde batetik hori ikusten dugu aurkariaren zelaian errekuperatutako baloietan ez, ikusten dugu bai Jangel eta bai Gorrotxa, bi pivotiak izan da, zelaiaren azkenengo erenian, zenbait baloia rekuperatu dituztera, eta bai itxare adibidez indako faltetan, ez, ikusten dugu bai eskuin lateral eta esker lateralean, euren esker lateraletan, bi lateraletan, zenbait falten ditugula presio eta gero. Claro, hau kontuan hartuta, bost defentsa jartzen dituzu, eta linea zelai erdixan jartzen dozu, zuk aipatu zuen bezala, Zubeldia eta Txaleta jarrita. Bi jokalari oso motel dira. Eta golian adibidez ikusi dugu, nola Txaletak Borja Iglesias jarraitzen duan, eta falta inbiarrian, bakarrik ikusten du, eta gero, klaro, haien eta Sergio Gómez ez dira iristen pas hori tapatzera. Orduan, gauza horiek naiz eta entrenauta eduki kontuan hartu jadia. Bai, nik uste dut ideia ona dela, eta Reala ondo azten dela, ze presio horrek eraginkor izaten amaitzen du. Bai. Jangelek jaurtiketa bat dauka ere, beste pare bat aukera garbi izaten ditu Realak, baina noski, horrelako erabaki bat hartzen baduz, horrelako gauzart jokatzeko, gero gauza guztiak, faktore guztiak izan behar dituzu kontuan, eta adibidez Txaletatzarrek ez du izan. Ze horren beste irteten basada zure lekutik, eta aurrelaria kasu honetan Borja Iglesiasek hain urrutira eramaten bazaitu, jokaldia horra amaitu behar da. Eta behin gertatu da hori, eta golean amaitu du jokaldiak. Hau da, honek erakusten du, bat aurkariek naiz eta Zelta ez egon bere momentu honenean ez dutela barkatzen, eta bi, Realak naiz eta gauza asko ondo egin, beti izaten duela akats larriren bat partida guztietan. Eta hori da azkenean putzuan sartzen gaituena, eta ezin aterata horregatia gaude. Bai, gaina jokaldi hasieran ikusten nola Minguezak gorako pas hori pasa bezain laster ja desmarke etxen ari dela, eta Sergio Gómez ezaienek ez diote ikusten. Orduan, gauze kontuan auki behar dia, eta gero ere suerti auki dugu kako txartian, Starfelten bigarren txartel hori xakin egia da Jangel, oso listo ibilia da, oso argi ibili da bigarren txartel hori provokatzen, baina eta guztiz ere, ez da nahikoa izan abantai hori aprobetxatzeko. Bigarren zatixan, egisa sistema aldaketa bat egon dela, Marin sartu danian, bi defentsetatik 4-3-2ra pasagera berriro ere, eta klaro, bigarren zatixan, argi eta garbi zeuan Realak posesio eukiko zuala, eta hori ikusi dugu, 173ko posesio eukidu, eta asko da, eta neri asko harritxu dian datu bat izan da, zelaiko azken erenian 132 pase inditxuala Realak, asko dia. Bai, hori ikusten da, partida erabat baldintzatuta zegoela, lehenengo zati amaieran eman den gertakari horren ondorioz, eta gero niri ere harritu nahuena izan da, Realak jakinda baloi gehiago izango zuela, protagonismo handiago izango zuela Zeltaren zelaian, eta azken eren horretan, hainbeste jokalari pilatuko zituela, eta hainbeste akzio egingo zituela erasokoak, Pablo Marin izan dela Sergio Francisco aukeratu duen jokalaria. Ulertzen dut, Jangel Herrera zelaitik kenduta, perfil hori beteko zuen jokalaria agian Pablo Marin izan zitekela, baina nik pertsonalki ez daukat Sergio Franciscoren futbol ideia berdina, baina nik pertsonalki beste futbolista profil bat ikusten nuen hor, agian kalitate gehiagorekin baloiarekin, eta azken metro horietan gauzak argitu zitezkenak Realarentzat, ez? Bai, azkenean Sergio Francisco baliabide asko ditu, baina ez dakizki kudeatzen edo behintzat hori ikusten dugu kanpotik. Zabidez, Gedez da kasu alduana puntan jokatu eta eskuinean. Gero, Zakarianek, azkenengo bi partietan jokatitxuen minutu guztitxak onak izan dira. Karrika entxugauta da kasu, edo behintzat gaurko partida oso ona izan da. Korner bat atera eta gero, induan de buelta eta tirua oso ona izan da. Orduan, kontuan hartuta, ez dakigu ze gatxik atero dan Marin, eta gero ikusi goga adibidez, egisa da, partido hontan izan dela, azkenian egoera salako ez, baina eskuin lateralien jarri du Marin azkenian. Gauza horiek ez dira ulertzen adibidez. Bai, nik uste dut, adibidez, ez da Pablo Marin izateagatik, baizik eta jokalari profilagatik, ez? Turrientes batek, Mikel Goti batek, Zakarian berak, gero ondoren atera denak, zerbait gehiago eman al ziguten hor baloiarekin, eta igarri da, eta ikusi da Realak
protagonismo hori bai edo bai izango zuela, ze azkenean Celtak paso bat eman du atzera, logikoa den moduan, eta gero, egia esan, barkatu, digor, Bai. bigarren gola, eta hortik asko etorri da barkatu. gure gola, baina Realak posesioaren, baloi jabetzaren, 80%, 70% izan du bigarren zatian, aukera garbiak izan ditu, Radu, Zeltako atezaina, jokalari nabarmenena izan da bigarren zati horretan. Ez dakitzen bat parada egin dituen, baina geldieta Geldialdi oso bikoitz oso bat indu, onak, osea, bai. oso onak egin ditu. Realak hortxe izan du gola, baina kalitate hori falta zen, eta hori Pablo Marin bezalako jokalari batek ezin digu eman. Bai, 12 jaurtiketa eta hauetatik 6 atera izan dira bigarren zatixan. Osea, 1,58ko expected golas. Hau ikusita, espero genuen baino gitxio lortu dugu. Egisa da, jokoz kanpoko gola sartu duela Oiartzabalek. Gero, claro, berotu itzen zera, Twitterrera sartzen zera, eta ikusten dozu, artxibo bar eta olako kontuak jartzutela gol legala izan dela, ez? Bueno, Oiartzabalen bilerengatik ez dela izango legala. Hori da, baina bueno, gauzia da ez dugula horregaitxik, ez dugula garaipena lortu horregaitxik, baina eta guztiz ere, baina eta guztiz ere ikusi badibidez, gaur ere, Barren eta Sergio direla, Realaren argudio nagusietako bat erasoan, ez? Osea, ezkerreko banda hori oso ondo dakau montauta, eta eskuineko aldiz ez. Orduan, edo Gede sartzen dugu, edo Oiartzabal bandara sartzen dugu eta Karrika goian jarri, zebakigu Oskarsonek ustot beste 5 asteko kanporaketa izango duela. Orduan, egoera ikusita, nik uste erabaki garrantzitsuak hartu behar direla, baina ja hartu behar direla, ze, bueno, 18. postuan gaude, eta 6 puntu ditugu bakarrik. Bai, ostiralean ikusiko dugu, ea, Sergio Franciscok jarraikortasuna ematen dizkion gaur ikusitako faktore edo aspektu txiki horiei, baina zuk esaten duzuna, eskerregal hori, gero, Gorrotxa eta Angel zelai erdian, altu jokatzen, arriskoak hartzen eta benetan pertsonalitatea erakusten. Mikel Oiartzabalen momentua aprobetxatzen, ze gaur ere egia esan bi akatz nahiko nabarmen izan ditu, baina ala ere gola oso hurbil izan du, eta gero, Karrika bezalako jokalariek eman aldizkiguten gauza txiki horiekin, ea, Sevilla irabaztea lortzen dugun, ea, pututik burua edo hanka ateratzea lortzen dugun, ze 10. jardunaldia hurbiltzen ari da, badakigu zein den datua, ez da oso ona, esango dugu, orduan erabakiak hartu behar dira, bai futbolistikoki eta agian haratago ere, baina ja hartu behar dira. Gainera, nik uste pilatu indala, adibidez, klaro, kontuan hartuta, txartel gorri izan kontua, printzipioz bigarren zatixa beste modu batera hasi behar dozu, ez? Ikusita dinamika, ikusita konfiantza, ikusita ideiak ez daola ideia jarri horik. Azkenean horrek pilatzen du urduritasun maila oso handi bat eta presio bat zuregan oso handixa. Eta hori adibidez askotan ikusiaz ez dakit Jangelek 2 edo 3 pas eman ditu, zentzurik gabekuak, kanpora jundianak, edo adibidez Takarean egazkenengo jokaldixa, hori, erdiraketa jarri beharrian, area kanpotik botatzen du. Olako gauzak kudatu behar di, azkenean esperientzia ere egoera hauetan garrantzitsua da, eta nik uste Realak polik ere hori kudatu behar duela, baina eta guztiz ere, hori askotan aipatu dugu eta espaulen behar dugu. Hori da azkenean ondorio nagusisa. Alarmistak izan gabe, ordua da, pututik ateratzeko, ze hau aurrera doa, ikusiko dugu Sevillaren aurka garaipen bat lortzen duen Sergio Franciscoren taldeak, ondoren derbia dator, lehenago Kopa, gero Elche, orduan ikusiko dugu emaitzak laguntzen diguten, eta taldeak ere laguntzen duen, pixka bat zalegoaren animoa berreskuratzen, ez? Bai, hori da, garrantzitsuen izango dena.